Ane Labaka idazle eta bertsolariak algara mutilatuak saiakera argitaratu du Susa argitaletxearen lisipe bildumaren baitan. Labakak algararen erausketari heldu dio. Emakumezkoen gorputzetan fenomeno hori nola ematen den ikertzea izan du jomuga. Meneko izateko sortu gintuzten mundura. Esaneko, apal, hotzan, diskretu, neurritxu, batez ere neurritxu. Arnasa eteten zigun kortxe estuegi bat josi ziguten larrua zalera, bezatu egin nahi izan gintuzten, hankak gurutzatuta esertzen irakatsi ziguten, alik eta espazio txikiena okupatzen, barre egitean ahoa eskuarekin estaltzen, ikasgelako mutiei barre egiten ikasi genuen geure algara propioak mutilatu ahala. Inork entzunez gintzan, barrurantz barre egin zitekela ere ikasi genuen. Artean nerabea ginela, holtza agertu zen gure bizitzetan. Holtza eta publikoa eta txaloak. Gure egunerokotasunean apalagoa zen dramatismorako joera garatu genuen gainalde hartan inkontzienteki. Zeinen onak zareten seriotik kantatzen, eta txaloak. Zeinen abilak zareten diskurtsoa garatzen, eta txaloak. Arrazoi potologintzan trebatu ginen pixkanaka. Ez ginen ohartu ordea, bide horretan trebatu ala beste zenbait sormen esparru alboratzen ari ginenik. Eta ia nahi gabe hasi ginen ulertzen, bestenak zirela hainbestetan goraipatzen zuten berezko grazia hura, azkartasuna eta zirtoa. Besteena zela umorea, eta akaso, gu ginela besteak. Taula gainekoa azpikoaren isla zela ulertzen hastearekin batera, gertatzen zena eta zitzaiguna deskodetzeko beharra sentitu genuen. Hasierako intuizioari hitzak jartzen hasi ginen. Elkartzen, gure aurrekoei entzuten, eztabaidatzen, aztertzen, ikertzen eta elkarrekin kantatzen. Hau dena egiten genuen bitartean elkarrekin kantatzen. Bide horretan, genero sistemak umorearen garapenean duen eraginaz jardu nahi nuen, batetik. Eta bestetik, umorearen erabilera aztertu nahi nuen genero sistemaren eragin horrekiko erresistentzia edo transgresiorako bide bezala. Hainbat elkarrizketa sakon egin nituen horretarako. Niretzat, opari handi bat izan zen, umoreari buruz ikuspegi orokorrago bat lortzen lagundu zidaten Beatriz Egizabalekin, Idoia Torregarairekin, Aitziber Garmendiarekin eta Irantzu Barelarekin biltzea. Baita beranduago, holtzakide ditudan Alaia Martinekin, Uxue Alberdirekin, Nerea Lustondorekin, Onintzan Beitarekin, Ainhoa Grezaldegirekin, Amaia Agirrerekin, Maialen Lujanbiorekin, Nerea Ibarzabalekin eta Maite Berriozabalekin elkartzea ere. Beraien bizipenak transkribatu eta nireekin txirikordatu ala, ohartu nintzen aztergaitzat umorea hautatzeko erabakia etzela behar bada, nik hasiera batean uste nuen bezain ausazkoa izan. Hasiera hartan konbentzituta egon nintzen benetan, hasi nintzen behirazen pixkatze zer ikertu zen feminismoaren eta emakume plazandren inguruan, eta ohartzen nintzen umorea bazela gai bat askotan aipatzen zena zeharka edo, baina inork ez ziona heltzen, ez? Eta hasiera nik ere sinetxarazien nion nire buruari horregatik hautatu nuela ikergai hori. Ordutik, zauriak gatzez laztantzearen parekoa izan da prozesua. Aldizka barea, aldizka errea. Umorea ia obsesio bilakatu zitzaidan garai bertsuan, Euskal Herriko helduen hainbat bertso eskolatan gaiaren inguruko ikastaroak hitzaldiak emateko aukera eskaini zidaten. Ikastaro horietan, beste zer baino lehen, burura zetorkien lehen bertsolari umoretsuaren izena idazteko eskatu oinien bertaratutakoei. Haiek idatzitako izenak generoka bereizten genituen gero kartulina handi batean. Eta han oso argi ikusten zen, ez? Zutabe bat izenez betetzen zen bere alaxe, espero ziteken moduan asko ziren bertaratutakoek umoretsutzat gogoratzen zituzten edo jotzen zituzten gizon bertsolariak, hildakoren bat edo beste ere bat zegoen tartean, eta emakumezkoei zegokien zutabea ordea utxutxik geratzen zen beti. Utxune hori gogoan dudala idatzi nahi izan dut gaur eskuartean daukagun liburu hau, irudi utx hori gogoan eta gorputzean emakumeen barre hotsez betetako plazak.